bete dira 2018an pentsiodunek manifestazio handiak egin zituztenetik. 2011ko eta 2013ko erreformen murrizketen eta pentsioen izoztearen ostean, 2018ko ehuneko 0,25ko igoera barregarria izan zen, eta egoera horrek basoa bete zuen tanta bagaiago izan zen. Gogoratu goierri, 7 urte egingo ditugula martxoan hasita. Pentsioen haserreak Hego Euskal Herriko eta estatuko handan iritako kaleak bete zituen. Pentsioen errebalorizazio indizea 0,25koa indargabetzea eta jasangarritasun tasan faktorea indarrean ez jartzea lortuz. Ezinezkoa zela zutenek, PPk gobernua utzi behar izan zuten. Lehen helburuak lortuta, mobilizazioekin sortutako Euskal Herriko pentsiodun mugimenduak aurrera jarraitu zuten. Aldarrikapen oinarrizkoa eta ezinbestekoa planteatuz. Pentsioen zenbatekoa soldataren ehuneko 60 murriztu nahi duten murrizketen erreformak indargabetzea, pentsioen sistema publikoa gure belaunaldiarentzat eta hurrengoentzat bermatzea, pentsioetan genero arrakalarekin amaitzea, gutxieneko pentsio duinak eta nahikoak eta urte hauetan zehar mobilizazio ezberdinak antolatu ditugu helburu hauek lortzeko eta murrizketa berriak ezartzea ekiditeko. Aurrera egin dugu, baina bidea dago egiteko lortutako atzera ezina izan dadin. Pentsioak murrizten ari dira, erretiro adina handitzen, eta gutxieneko pentsioak miserableak dira oraindik. Gutxieneko pentsio duinen aldeko borrokak helburu utziezina izaten jarraitzen du. Euskal Autonomia Elkarteko eta Nafarroako 178 udalek eta Gipuzkoako Batzar Nagusiek 1.080 euroko osagarriaren alde egin zuten. Ondoren, gure autonomian aldarrikapen hori lege proposamen bihurtu zen legebiltzarrean. Urtearen amaieran aurkeztutako herri ekimen legegilearekin bertan gutxieneko pentsioa gutxieneko soldatarekin parekatzeko eskatzen genuen. Osagarri bat bermatu ahal izateko. Deno dugu gogoa ze aleginak eta esfortzuak eta ze parte hartze izan zen firma bilketa horretan. Baina Gasteizko gobernuak muzin egin zion, ez da eztabaidatzen jarri ere. Gaur egun Nafarroko Foru Erkidegoko pentsiodunen elkarteak, pentsiodunen ehuneko 37,8 eta autonomian ehuneko 30,9 gutxieneko soldatan lanbiden arteko soldatatik beherako pentsioak dituzte. Horietatik emakumeak dira ehuneko 75,5 eta Nafarroan ehuneko 76,7 gure autonomian. 2026ko igoerarekin erretiro eta largun pentsioa 936 eurokoa da 10 ordainsaritan eta kotizazio gabekoak 621 eurokoa. 205.000 pentsiodunek gero eta zailtasun handiagoa dituzte bizi baldintza duinak izateko. Eta datu horiek gezurtatu egiten dituzte pentsioak nahikoa direla dioten diskurso interesatua. Egungo KPIa ere ez dute islatzen pentsiodun askorentzat bizitzaren kostuaren igoera. Gure autonomia arrakastatxoa izan da herri ekimen legegilea legebiltzarrean eztabaidatu eta bozkatzea eskatzeko egin duen kanpaina. Baina dinamika eta parte hartze sozial horri guztiari betoa jarri dio
Gasteizko gobernuak, eta berau babesten duten PNV eta PSE. Beren botoekin herri ekimen legegilea parlamentoan eztabaidatza eragotzi dute. Demokrazia parlamentat parte hartzailea gobernantza kooperatiboaren eta abarreko alde aldarrikapenak paper guztia baino ez dira. Hau pentsiodunok ez du ahaztuko. Nafarroako parlamentuak tartean PNV eta PSEk gutxieneko pentsioaren osagarria 1.000 eurora igo du 2026-rako. 14 ordainsaritan. Positiboa da, baina ez da nahikoa. Bereziki eskatutako baldintzengatik. Zergatik PNV eta PSEk Nafarroan aldute pentsioak osatu eta gure autonomian ez? Borondate politikoa izan ezkero ikusi da aldela Nafarroan. Astelehen honetan, hilak 19, ohiko mobilizazioetan 8 urteko borroka ospatzen dugu. Eta gaur egungo pentsiodune eta erretiro hartuko dutenek dozenaka urteko lanaren ondoren bizitza duina izan dezaten nahi dugu. Batek agindu, bestek agindu, osasungintza, zaintza, soldatak eta pentsioa publiko eta duina guztiontzat defendatzen dira. Pentsiodunok aurrera.